Kaixo, txorienetarrok, guazten berri bat hemendik eta asteazkenetan badakizue errezeta tradizionalak eitzen ditugula, betiko errezetak deitze ditugun sekzio honetan, eta nik ekarriot errezeta bat oso tradizionala dana, baina ez geuria. Andaluzia aldera joanaz, Almeriara konkretuki, eta bertan badauki errezeta berezi bat, patata gixatuak, oilaskua bakarrik agertzen dela saldan, baina ajopollo deitzen da errezetia. Hau da, berakatz oilasko patatak. Ajopollo deitzen jako? Ajopollo deitzen jako. Patatak ajopollo erara. Eta hone die, saltza batera ematen da bielako, almendrakin, ogi frigituakin, eta holan, saporia potentia moto dutzala, baina, patatak txiro erara bebai aldia deituz, azkenean, barazkixak, hortuko gauzak, almendra sorta bat, aurreko eguneko gisa da, gutxi gehiago ez dauka. Gaur egun frutu lehorra dauden prezioan da, garai batean, etxean izango zituzten horrak, eta baina gaur egun ja... Gaur egun ja hori luxuzko produktua. Bai. Zuk luxuzko zeus ekarri dozu? Nik ez, ni legatz frigitu utza deitu diot. Legatza be... Bai, nirea da, izu... Egun berezietako zerbait, eta, Anfaroko errezeta liburuan aurkitu nuen zerbait berezia iruditu zitzaidan, gaur ekarriko dizut, ez du froga egin, gaur egingo du zuzenean zuekin, eta utza geratzen den, ez dut uste. Ziur, ondo geratzen dara, eta gure patata bitxi honek, euren errezeta horlaxo joango da. Almendrak, berakatza, ogisa eta perrexila frigitu ingo ditugu. Oilasko saldapur batekin birrindu eta hori gorde. Olixotan tipula piperminakin erregoziko eta bitxartian patatak zuritu eta amaren edada ebakiko ditugu tipularen kasolara botaz. Apurat kozina hau eta lehen einjako saltza eta saldakin batera bota da 45 minutuan kozina hauku. 5 minutu lehenago arrautza batzuk bertan bota kozinatzen utzi eta bero-bero zerbitzatu. Beraz, aurrera! Eta hemen txauka, kasolatxo txikia eta kasolatxo haundia. Hemen joango die patata gixatuak, baina hemen edengo hau izen bitxi honen errezeta, ajopolloa. Orduan. Gaur egun almendra saltzan deitzen diote, holan, ajopolloa oso, geratzen zen... Apura sakarra? Kanpetxano gatzen zen, baina oin, teknikoki esan da erolan guretzako agian ere hobeto dala, ez? Almendra saltzan, eta azkenean, fruitu lehorra dauzkagun zerbait da, eta, hor mediterraneo inguru hortan, eta oso ohikoa dan zerbait, ez? Olako pikada antzeko bat erabiltzen dute errezeta hontan ere, bai, ez? Hori da, fruitu lehorrak eta baratxuria da. Eta pikada dauka honetan, olixua eta bertan frigituko ditugu, bai, almendra batzuk, berakatzak, zuritxutak, eta aurreko eguneko ogisa, perrexila bebai, beraz, geratuko da hori. Gero, normalian hori itxendana da, birrindu edo motraiu batekin holan eragin, kasunetan, oilasko saldakin itxenda, gero, oilasko salda bota behitzagunez, horrekin, baina beste labura putxo batekin, edo holaxe bertan bebai, primera. Eta gaur, Patrik, patatak ingo ditu, baina saltza honekin hainbat osaga egiten dira, aukera veganoak eta badaude, gero badaude beste arrautzekin, haragiarekin, baina kontua da hori, saltza hau erabiltzea, oinarri moduan, eta 19. mendetik gaur arte ezagutzen zerbait da, eta oso ohikoa zen, etxean galdetzea, zer dago gaur afaltzeko? Eta esatez duten, erderazko hitz badaula esatea moduan, mandroiak ala jopollo. Zirikatzeko esaldi bat, Zirikatzeko zerbait, baina bai ajopollo erara hori umei dena beti gustatzen zitzaielako. Bazekiten saltza hortan juten zan edo zer gozua izaten dena. Eta egia da, etxean zenbat aldiz entzut da, zer dago afaltzeko, sakau? Ez dakit, honikoan ez dut pentsau. Egia da, pikada daukien horrek platerak lehen gogunean bebain itxun horako txitxirio batzuk Sevilla erara, txitxirioak ziazerbakin, eta gero fritada bat aukitzen dabe horan, ogi frigitxua, berakatza, piperautza, da horan ondo frigitxua, eta horrekin egisa da gixatua geratzen diela, primeran, pentseta dut, umiei gustatzen jakola, umiei gustatzen jakien gauzak beti ona dira, ez? Zu joaten zara jatetxe batera, eta beti menu infantilak, pasta tomateakin, aspizuna, brownia... Betxo, ni kontra ni naiz juten naizenen jatetxetara, umen menua ez dut hartzen. Hombre, zu etzalalako umia. Ez, umeak, nire umeentzako. Saiatu behar gara, gaur egun jatetxe gehienetan aukera badago. Egia da, umeak
oso jatun txarra baditu izaten badira, bueno, aukera on moduan ere bada hori, ez? Baina, bueno, nik gomendatzen dizuet, eta biharko egunerako hobeto izango dela, ze gainera, zen nahi zuzatea, nik hemendik sukaldari nire gremioko jendeari kritika txiki bat egitea. Jatetxetara joan izan naiz, nire umekin da, beste ume batzuekin, eta umeen menu egontan tokietan, zeratik egosten duzue pasta egoziegia, tomate saltza eskaz batekin, solomua lehorra, zagit, eintzazue guztu pixka batekin, ez? Batzutan ematen du hori dela, ez dakit zer. Eta, umentzako danez, libre, eta holako argamasa bat iten dute batzuk makarroiak ikuste ikusi esatu, hori jateko hori tragatzeko ere nahiko lan izango dute umek isajua. Nik egizan zigor... Gusto pixkatekin egin, bezaz. Eskondu nintzen tokixak, menua eskaini zoztela, hori ez, umientzako menua. Eta hori zagoela ondo egin, Zan, azpizuna, holan dotoria, esati txikixo bat, patata frigituekin da, umien gustora apurtxo bat moldatuta, hori ez, errezeta. Eta, heldu batek baino gehixau, ze hori pasaten da ez, menu infantila hartu dozuen umetatik da, hortara oitzen zarenean da, ez dozunian holan aldatzen, zure gustuak, baina helduak da, zein da eskontzako menua eta pasata, hau da, aldamenian zauen umiena da. Umiena ez dago aukeria hartzeko? Mesedez. Hori, eskontzak eman ditugun jatetxeetan, nik hainbatetan indu lan eskontzetan, eta beti gero bukatzen zen eskontza, etortzen zen norbait hor, eta barkatu txakurra daukat, eta azpizuna, sobratu da, txakurrek ez duzuki sekula, ez zuentzako dala, eta... Baina, zigor, txakurren dako izaten dira, ezurrak eta baina, azpizuna jendeak esaten... Hori zenbat aldiz, txakurren dako sobratu da azpizuna eta hori, txakurrai, noberak jan hori, eta gaur egun, hori normalago da eskatzea, lehen garai batean, hori lotza puntu ematen zuen. Hori, hemen, gaur egun hemen zenbat aldiz aipatzen dugun, ez? Jendeak janari prestatu erosten duela pila bat, eta lasai asko kaletik eramaten duen. Guk hemen izan genuen, ezagutzen dozo, Iñaki Uribe Saltzanekoa Durangoko lehengo catering denda jarri zana, eta berak esaten zuen, hasieran jendea lotzatu da juten zala bere janari eskatzera bere dendara, eta eramaten zutela, bere poltza ilun batean ez ikusteko inok janari prestatua eramaten zuela. Zer lotza, zer esango dute horiek, bere honen etxean ez dutela kozinatzen, eta janari prestatua eraman duela. Eta gaur egun da, munduko gauza normalena, nik beti ez da, Durangon, azken elkarte gastronomiko ireki da cateringaren dendaren aurrean. Kasualidadia haute. Ez da kasualidadia, Patri. Ez da kasualidadia, zenbat aldiz ikuste dituzu, gazte eta ez horren gazte diren kuadrillak, atera dendatik, eta holako pilpile alkazulatxo bat, holako txalma zail batzuk, holakoak, eta pum, txokora eraman, berotu, eta jan. Hori zigor. Zilek, nik gustatzen zeiko zinatzea, baina, nik ulertzen du, jendeak, nahi duela denbora, lagunekin zerbait jartzen pasatu, eta sukaldian ibiltzeko gogorik ero ez daki, orduan, Hori zigor, plaserra da. Eta nik ezagutzen dut bai, plaser bat, ona, eta da, kozinatzea osagai honekin. Horretarako, hementxe, erabili dugu, frigitzeko olixua, baina gero, tipula eta erregosteko, erabiliko dugu urzanteren oliba olio extra virgina. Eguneko naparra, napar olioekin olan hautatua, eta honek, favore bat itxedotzi bai, Nafarroko nekazaliei, ze honek alegin haundixekin itxen daue oliba olio hau, eta hau nahitaezko osagaia da, kalitatea, zaporia, eta osasuna bilatzen dituzten sukaldietan, hau da, txorienen, ze urzanteren oliba olio virgina estrak dieta mediterraneoan, zaporian, eta onurez gozatzeko modurik onena da. Beraz, hementxe botako zagolan txorrota da bat, eta bai, barazkisak erregosteko, entzaladak ontzeko, holan azkenengo ikutua botatzeko, da benetan, altxor bat, urzanteren oliba olio extra virgina. Beraz, nik jarrikot hor txorrota da on bat, eta tipula mozteoten bitartian, hau joango da, tipula, pipermin apurtxo batekin holan infusionatzen. Ze gisa da, patata gisatu honek daukien berezisa holan da, punto pikantetxo bat. Berakatza bauka, baina pipermina, bai.
bere sor joango da, gutxinaka. Sapori hartzen, eta gubitxartian, tipula mosten. Hementxe ikusten duzu, ja, frigituta dauzela honeko gixak, tipula, berakatzak eta almendrak, ota itxugunak, beraz segitxuan birrinduko, eta ingo saltza famatu hori. Oso, no. Bueno, oliva extra virgina osasuntxu da moduan, fruitu lehorra dauzkagu gaur, eta, bueno, beti, badakigu denok, fruitu lehorrak osasuntxua direla gure osasuna handako, ez? Koipeak dira, beti, izan dituzte garaiako lan fama txarra ero izan dutela baita ere, ez? Azkenean, alergia kontuetan eta, bakizue, fruitu lehorrak eta, bueno, baneko top izaten dira, eta ero koipeak, ero energia ere badaukate. Baina, hor badakigu oso osasuntxua dela, eta beti esate dute, eskukada bat, fruitu lehor, eskukada pintxaurre hori nik etxean beti ezagutu dut, egunero hartzea osasunari inaldiozun mesera handiena da, eta hori bai, ez da berdina, fruitu lehorrak frigituta gatzarekin eta horrela jatea, ero gordinak beraiek, ez, oin, bueno, urrak eta egun hauetan, bueno, eskola ondoan, gure aurren eskola ondoan abainon urretxak dauz, desente. Poltsakadak ditugu urranak etxean, eta kontua da, ni bakarrik jaten dituela. Benetan? Umia eta jaten dituzte hiru lau eta espertu iten die, eta ez da ben nahi gehiago. Baina hori bai, jasotzen artista die. Eta dauzkat poltsakadagan, gero lehortu, eta gero hori bai. Ez ari gustatzen hartu kraskatu beharra da jan. Hartu, nik kraskatzen baditu, danak zuritu, eta poto batean jartzen baditut, orduan ja, ez daukate orduan beste kejarik jateko. Ube askarrak di hortan. Askarrak bai, askarregia dira, baina bueno, bai, esan dakoa. Egisa da, dauzela txigortuak, gordinak, eta bai, aldoguna dain da, etxian txigortu, hau da, sartagin baten oran olixo barik, edo labian bebai, bota, eta hor gutxinaka txigortu. Haukitzen baitzu zugurrak, ekarri txorienera da, benetan, ingo itxugu, lan kremaren bat edo ingo. Ni poltsakari garriko zut, poltsakadi. Eta hori bai, tartean, egon aldie, eskurren batzuk, egon aldie, intxaurren batzuk, eta honek danetik, ez da, hola... Heno sartu txarrixa jaten da bizena. Ez da bere izten. Bai, bere izi bai, eta badakizi, baina dana poltsa berdina sartzen dituzte, eta gero gu, hor da ingo dugu. Nasketa. Hartu eta aldakero. Nasketa, ez da utxarto? Gare batean, hemen badaude errezetak, non eskurren irina erabiltzen zen, nik ez dut ezagutu, baina Euskal Herrian eskurra jan izan ditugu pila bat, lehortu egiten ziren, da irin hori erabili egiten zen, eta gozean zegoenean, errezeta bezala, Patri, ezan botatzen ezer, hemen ogi lehorra erabili dugu, fruitu lehorrak beti etxean egoten ziren, holako jakiak eta beti izan dira, tripa betetzekoak, errez prestatzekoak, merkeak, eta, eskurak eneuzkan gauzekin egiten zirenak, eta, lehen gesazoi batean, beste zer zegoenean, eskurra janbero bazien eskurrak, eta oin, egia da bitu aurte guri inguruan gaztainak pila badaude, esageratua, onjotan da jendeak usten dut, baina ez da genek askori jasotzen dituzten. Gisa da, gaztainak nik erlazionatzen ditu dela, gisa hor herrixetako salmeta tokizako tren itxu daukienak, eta udazkenian gustaten jat. Ontxe sasoia dela gustaten jat, urbiltzia da, butxat kontsumitzia, baina zure umiak bezala urrekin, lau janda, geixau da usainagatik eta erromantizazioagatik, ez? Ebentxe, dena frigitxu duguna, gehitxuko oi asko salda apurtxo bat, eta hau ingo duguna da, birrindu. Geratuko da holako pate antzerako bat, edo, eta hau gero gixaturako erabiliko du. Hau esan dako, lehen garai batean motraioan ero ingo zuten, eta gaur egun nahi izan ezkero zueko lan romantiko aldera joan, hartu, motraioan sartu, baina, gaiu honek, berdina egiten digu eta askoz azkarrago. Eta bizitza errazten dozko da. Baina, gero, karo, jendia gimnasiora joan behar izaten da. Garai batean, holako gaiurik etzan izaten da, jendia zukustuzu lehen gara gimnasiora norbe juten zara. Ez dakit motraioak, gimnasioa holan konbali daukotzune. Ostra, motraioan hemen alioliak inditugu eta izerdi hona bota ditugu aliolia egiten, Hor, eman imarriako, eragin imarriako, eta, ostra. Izerdia, bai, berotu eder bat hartzen da, horrekin baino gehiago seguru baiet. Hori ziur baiet.
Eta segatxik itxen alolako saltza hau, saporia emateko nola ez, baina beste funtzio bat dauka, eta da, hau dana gizentzeko, potoltzeko, eta testuria da gorputza emateko gure gixatu bai. Azkenean, almendrak ditu, ogisa ditu, da azkenean, gixatu baten erabiltzen dugun bezala irina gehitxu, da, gorputza ematotzala, kasunetan ogi fritxu hau. Beraz, funtzioa berdina izango da. Joango gara, patatak zuritzen, eta holako aintzinetako errezetetan eta liburutan eta agertzen den esaera bat niri pila bat gustatzen jat, laburpenian sartu dutena eta da, ama erara moztu. Bai, edo ama erara moztu. Bai, guk, ostele izan gukoan, eta teknikoetan kraskatu, patata kraskatu, beti entzun izan dugu, baina oso, ni badauzkat, 3 liburu lehen. Zuk ezagutu zenuen Zubijanak telebistan programa zeukenean? Nik bakitzu programa hori daukatela, DVD-en. DVD-en, bai, baina gero atara zituen, telebistan el menú del día, eta 4 liburu ero atara zituen, eta han Zubijanak bai jartzen du askotan, eta kraskatzea ama erara, eta nik uste dut, bera irakurri niola aurreneko aldia zen, nik lehenago ez da inoiz irakurri nuen, da beti patata kraskatu, txaskar. Esaten dana ez, da, horrekin lortzen duguna, almidoi gehiago ateratzea, eta, loditzea gehiago. Naiz eta, hemen gehituko dion, Patrik gehituko dion saltza honek ere, lodituko duen gure patata errezeta hau. Eta ez bada loditzen, betiko trukoa bakizu azkenean, patatak hartu, batzuk atara, zapaldu, eta gehitu. Eta ez daukazunak hori, pure honek eskatako patata purea oso praktikoa da, botatzen diozu koiaraka da bat, eta geratzen da holan amonak indako leka patatako porru patata bezala, lodi-lodia, eta lortzen duzu emaitza, hori, holako pure koiaraka da bat botata. Bai. Truko hau eskontatu inori, Hori da. Hori aman trukoa da, deitxiko zau, hemen txorien. Nik patatak zuritzen nabil, eta hori, patata tortillan dako bai, holan ez, batzuk esaten da kraskatu, honek almidoia askatzen dagoelako, da gero biltze itxulako askoz bebeto. Niri geixo gustatzen gata diz patata tortillan dako, laukitxuta. Ni xerra filmetan. Xerratan. Hemen esan dugu, frutu lehorrak klasikonak, intxaurrak, urrak, almendrak, pistatxoak, eta baina gaur egun ere, bakizuen mundu global hontan, gauzak zer iristen diren ona, eta dauzkagune Brasileko kokitoak, badauzkagu makadamiako intxaurrak, atzo aipatu genuen hau maziz lorea eta hor intxaur muskatua eta badaukagu. Orduan, kanpoko beste fruitu lehor batzuk ere badauzkagu, eta kakaueteak ere talde berdinean sartzen dira, baina badakizue kakaueteak lekaleak dira. Lurrazpian egoten dira, baina bere karakteristikak eta oso fruitu lehor baten antzeko dira, eta talde hortan sartzen dira. Kakaueteak ere osasuntxuak, baina ez erosi, ez frigituak, ez koipearekin, ez gatzarekin, ez erosi, naturalak aukera, beti, hobeto. Bai, hori da. Ze egisa da, kakauetiak hori lekatan eta etorten dira, da orduan lekaliekin bebai zer ikusi daukienez, beste fruitu lehorrak baino, koipia badauki, baina proteina gisa dauki. Orduan, ontxe, proteinan garaian bebai, horan pila bat, kakauetiak jako produktuak eta ikusten die. Ontxe, kakau, lehen niak horretzen estatu datuetara eta joan nintzen, lehengo aldixan, da bueltan da, han jaten zan pila bat, kakauete krema. Nik hori pelikuletan ikusten nuen beti, eta beti esaten hori probatu nahi du. Hori probatu nuen esan, ja! Eskatu gustaten, niri pila gustaten jat, Nik etxean beti daukat, eta niri pila gustaten jat. Baina hori egisa da, oindala urte batzuk, joan mitzinela, igual den da bere zixetara, edo lako belardendetara, baina gaur egun, kakao eskrema dau, leku danetan. Eta etxean ere erreza da, hemen egin izan dugu, eta badaude onak, natural, ez daukatela inunkoko gehigarririk eta osagai bakarra dana, kakao betia, bai. Orduan, beti esaten duguna, neurrian dena janalda, intxaurrak edo neriz urrak, eta intxaurrak eta urrak, bitu, bakizu zein den munduko, esaten du, txantxaba da, baina izango da, beste batzuk izango dira, baina zuaitzan landatzen gehien laguntzen duen animalia, intxaurrak eta urrak aipatuta. Txoriren bat. Ez, katamixerra. Gurien da katamixerra esaten da gurean, katagorria, gurien katagorria eta katamixerra bakarrik, ez? Gu katamixerra esaten dugu. Egisa, honen negurako gordetzen juten dien urrak eta intxaurrak, hainbat, gero lurperatu egiten ditu, eta gero astu. Eta hortiz ateatzen da, zuaitza. Hor rekor bat eta zitze egitera etorri naiz, atzo aipatu gainun, kalabasa handi hori eta hori. Badago hor Quebecen,
Rekorran liburu erosi dozu edo. Ez, baina, bueno, rekorra poliak izaten dira. Dau tipo bat, Quebecen, hemen Kanadan, bueno, oasi zala, horre bere inguruan, hor, zuaitze asko dago, eta han bakizu, etxeak eta asko, egurrezkoak eta egiten dira, eta, bueno, bakizton basoak eta bota egiten zituzten, da beraz izan, landatzen, basoaitzak landatzen. Bueno, rekor bat dauka, 2021 batean, 24 orduko epean, 23.360 zuaitz landatu zituen. Nik egin dut hori segundutan da, eta ateratzen da 3 zuaitz minutuko. Bueno, gailuren bat. Hori da, adibezia. Baina zerbait izango zuen. Tramankuloren bat, makina bat, ez dakit, eskaba, olako traktore berezi bat zein dauzkanan sartuta eta txuk, bestela, 3 zuaitz minutuko. Gero hortik zenbat atera diren hori beste bat izango da. Baina, astakiri bat iruditzen zait. Lehen gabizela holan gimnasioekin da berbaitzen, horrek ez dauko biharri gero gimnasioa joateko 3 zuaitz minutuko jarten baitu. Nik uste hau, bada zenbaki ona, ikertu imardot, Patri, eta nik uste dut hau ingo zuela gailuren batekin. Ez da posible, ez da egita, ongo da zerbait hola, zulatu eta sartzen duena, baina sartuko ditu ala nola. Eta horrek gelditu ingo zan jateko, ero pixatatzen hartzeko, ero ure edateko. Horrek esan nahi du, 3 minutuko baino, neiko gehiago sartuko zituela. Horrek denbora hortan geldi ongo zan. Orduan, bueno, nik uste, tramankuloen bat, ala ere, bueno, nire businessmen guztia tipo honen dako, bueno... Kanadakoa zan, ez? Kanada. Horrek berotan nahi zaben sartu da... Ez dakit. Brasilien ere badago beste bat, hau kasetaria zan oso famatua, ez da urte pila bat egon zan, Afrikan hango argazkiak eta ateratzen, eta hango gerren berri ematen, eta ez da izen bat urtetara, urte pila batera, bueltatu zen bera zan Brasileko ingurura. Eta ikusi zuen lehen berak ezautu zituen baso guztiak, ja basamortu ziela. Orduan olako proiektu batekin hasi zen, eta, bueno, ez da izeman milioi Zuaizlandara sartu dituzten ordundik, eta, bueno, eskerrako olako jendearen ekimena esker, bueno, aurten ere, hemen Espainiar peninsulan eta beira zezute egon diren, hori dena berreskuratzen neiko lan, eta, bueno, olako jendea behar da, azkenean, berrez ez, horre errediren baso guzti horiek, berriro loren izateko, guk duela urte batzuk, oindela 5 urtero usteot izan zela Portugalen egon zela olako zute erralde batzuk, inguru hori ikusteko aukera izan genuen, eta bertan tamalgarrian, negargarrian ikustea zer zegoen da, aurten horrela ibili dira. Egoera egisa da oso tristia dela. Hemen txezikor jarri ditut patatak, amaidara mozta, gatza botatzat, eta ointxe, ajopollua, akordaten zara. Oda, koloria... Parregura, izena, ajopollua. Oda, ikusten dozu zelako testuria daukan, olako, pasta baten edo antzerakua. Bai. Orduan, ontxe hau, mugituko, eta ebintxe, badau jendeak botatzotzala bebai piperautza apurtxo bat. Vale. Botatzotzala, ereinotza bebai holan gitxatzerakoan. Nik kasu honetan ez dotza bota, baina, bueno, nahi izan ez gero bebai, holan patatak eitza dosunean. Piperautza, gero, hau, almendra saltza. Vale. Eta gero ereinotza, ura edo salda eta barrura. Berez, izenak, ez? Berakatz oiasko izenak, oiaskoa darama bertan. Oiaskoa, bueno, dau, apurtxo bat, saldan, pikadan botatzen saldan, eta gero, egosketan doia saldan, baina, bueno, urarekin egin da ere errezeta hau, azkenean, ajopoioa ditugu zen, ez? Bueno, igual, ajoa bakarrik ze. Ez, berakatz eta ura. Baina, bueno, azkenean, honek ebangotza da, zapore gehixau. Orduan, eingo hau, 45 minutuan, edo, bueno, ordu erditxon, joango gara patatak edo ikusten zuertainean, eta gero bukatu baino 5 minutu lehen hau, etorriko gara arrautzak barruan kraskatzen. Honek arrautzak, piztuan bezala. Dau jendeak bota itxotzanak, da gero nahasi, eta zerbitzatu, edo baratzuri sopa bat imoduan, hori da, edo badau jendeak beba itxitxuna galdarrestatu bezala. Bale. Galdarrestatu eta zerbitzatu orduan, momentuen ikusiko hau, zera itxen dugun, bitxartean, gixatzera 45 minutu. Pitxu honek, zelan deitza oskun. Ze gorputza bota duen, Gorputza bota dau, zaporea bebai probatu eta oso goxua dau, berua bebai,
Eta orduan, arrautzak raskatuko ditugu hemen. Eta bertan, eta apurtu gabe. Nik ustot, bai, apurtin gotzau. Baina, hori, bakotzan gustura, orduan. Hala, arrautza bat, barrura, da, bestia, Eta plater bakarra. Harrapatzen bagu arrautza eta espada barruraino jasten. Eta bai, plater bakarra, azkenian, hau? Hombre, hau janda gero, nik ez dakit, toki askorik izango. Ni lebatza prestatu behar dizut gero, baina... Hau bai, ona menua, Lebatz utza, hueko, ez dakit, nik, uste dut, izen horan daukala, zera biltzen du, nola da, irinetik eta arrautzatik pasatu beharrean, iten du, lehenengo, merenge bat ingo dugu, eta ero merengetik eta ogi birrindutik. Merenge bat? Merenge bat, txuria, hartu zuringoak arrotuko ditugu. Baina, kasia. Hombre, bai, mesedez. Ez dakit, bitxia esan duzunez errezeta zala? Ez, baina, merenge bat ingo dugu, baina merenge bat arrotu ingo ditugula zuringoak, orduan gero, horti pasatu eta gero, ogi birrindutik pasatzean, bai, esan gorputza segurunek hartuko du, nik horregatik uste du, ze liburuan egia esan ez du jartzen zehati dan, gaur egungo liburutan azalpenak eta goten dira batzutan, baina beste lenguak ziren. Lenguak da, oso, justo, lau gauza eta ez zer gehiago. Ondo ikasteko da, proba itxeko etxian, gaurkoetan dana jartzeotzu da. Lehen, hemen askotan aipatzen ditugu, hemen nola haragi artifiziala egiten ari diren, eta zuhaitzak aipatu ditugu nontan, ari dira gaur egun ere zuhaitz artifizialak ero garatzen. Hau da, hartu dute zuhaitz baten zelulak hartu dituzte, horre zuhaitz batetakoak, gero hartu horre landu dituzte olako beste konposatu organiko batzuekin, hori, 3D makina batean sartu, eta zeatara da. 3D makinak zuk aulki bat egin, ero olako zerbait egin, eta gero utzi behar duzu 3 hilabetez olako gela ilun batean, deshidratatu eta olako magia gertatzeko. Eta gero hartu, eta badaukazu, zuran familikoa, ez dakit egurraren familian sartu aldugunero, olako zerbait antzekoa da, bakailu bat, eta egonkorra da? Ez da izan bat irango du, hori ez dute jartzen bada. Beti esaten dizute, honekin hau lortuko du zuaitzik ez da botako gehiago, eta gero, ez dakit, 10 aldiz eseri, eta pum, bera. Suposatzen du, saltzen hasi direnenako eta eskaintzen hasi direnenako froga egingo zituzten. Hau da, makina batean jarriko zuten pixua eta 10.000 aldiz pinpan pixatu lan gainean. Ulan izaten di horre frogak, ez dagoete pertsona bat horra 10.000 aldiz esertzen. Eta, a ber, entzuko dugu gehiago honen inguruan. Probak gora eta probak bera, goiaz, errezeta hau probatzera, txorien lehengo aldixa, itxen duguna, patata gixatuak, ajo pollo, erara. Kontuz, putza ibiko da, Eta ajo pollo azkenean badauka, arrautza daukagu, oiaskoan, familiko da. Bale. Eza, mira, nun da oiaskoa, baina, bai. Hor, zegoe, baina... Zegoe, bai. Egongo zen... Familikoa, bai. Zein izan zen horren arrautza, ero biaskoa, Patri? Nire bat horretan ena sartuko, Zu ez uste duzu, Hor batzuk, diskutitu itxaizut, eta hau izango zen da. Urakin ez dakit zelan atarako zen, baina eske hoi asko saldak emote dutzen hor, saporetsua, 40 minututan hor erreta, gero espeseekin da, arrautzakin dau, bero bai, baina, goxu. Ez zaipatuko pikanteana? Ez da bain pikante. Vitali, bi pipermi mota izkiozu. Kontuz gaina, ez dutze kendu, beraz, igual ahora sartze itxuzu, Bueno, ontxe kamaratik kanpo kenduko itxugu, prestatuko urrengoko errezeta, eta etorriko gara legatz utxakin. Legatz utz frigitua. Eta, izena, zuka, zuk zauz behiratzen ez, da merluza frita hueka. Zer da? Ja, utza botet dau, ez daukola legatzik eta bakarrik izango dela, hola, zehose arrautza estatua. Ez dakit, eta gira da, osagaia ikuste dituzue, eta hemen dago, ogi birrindua, arrautzak, banatu ingo ditugula, ogia gero frigitu eta botatzen digula, botako digula gainetik, limoia o lima pixkat, eta ni baratxuria frigitzeko beti erabiltzen duela, baina
lau osagai, garai batetako errezetak izaten ziren moduan, eta hauek, kalidadezkoa badira, eta mimo pixkatekin prestatuta, emaitza ona izaten da. Eta hau, horrela prestatuko du. Zuringoak eta gorringoak banatu, eta zuringoak arrotu ingo ditu gatz pixka batekin. Legatza ataletan moztu, zuringotik pasa, ogi birrendutik pasa, eta olio berotan frigitu. Zerbitzatzeko garaian, ogi frigitua eta limoi xerra batzuk aldamenean jarri, eta gozatu. Orduan, bueno, hauze izango da gaurko errezeta, eta hasiko naiz hori, gorringoak. Eta zuringoak banatu ingo ditut, gorringoak ero bakizue gorde, arrautzesne bat eiteko, ero gaur egun horren modan dauden patata tortillak nun erabiltzen diren 6 arrautza eta 3 gorringo. Bueno, hemen dauzkazue, 3 gorringo horiek. Ostra, bakizu lehengunean txokoan eukin genuen baskarixa. Bai? Eta komentatu nien lehengusua eta lehenguzinan zenarra nahiko kritiko zorrotzak dira. Bai, Bai. Eta esan nien, oporretan nola, patata frigitu, patatakin indako tortilla, kristuan arrakazta eta etxean eskatzen diate hori egiteko. Eta nien. Eta biak eser izen holan, Raul Otzagarria, elkarte gastronomiko baten hau, eta jantzuten da. Goxua da. Kritika inbar nizu, baina ze ona, hau, etxean inbar dugu. Arrazoia mozatzen. Bai, eta txorienen ingo dut, bako izu hor famatu batek eskatu digula patata tortilla egiteko, eta berzio hori sortuko. Oso ondo pentsutegat. Eta, bueno, gaur ez da famatuen errezeta hori barikutan izaten da, asteazkenetan errezeta tradizionalak, eta zigorrek gaur egun, atara da, bueno, gaurko errezeta, atara da El Amparo jatetxeko errezeta liburutegitik. Eta, bueno, zelan eitzen da El Amparo ezaguna, El Amparo zan jatetxe bat, Bilbon oso ezaguna zala, 1886an zabaldu zana, garai hartan, eta hasi zien lehenengo aldiz Bilbon menuak eta eskaintzen. Orduan, esaten da, gaur egun ikusten die, motorpila bat jatetxietatik etxietara janarixak eta erueten, ez? Bai. Esaten da, garai baten, Alfonso Amairugarrena errege Espainiarra izan zanak, eskatzen zitxula noixian behin, Lanparoko errezetak bere Madrieko jauregira eramatia. Ostra. Hainbeste gustatzen jakolako. Beraz pentsau. Eta garai batean ez zirela ongolan nahi dut esan gailuak hotzean mantentzeko eta prestatuta, ostra, Alfonso. Igual Alfonso zaukan boteriakin eramango zauen Felipa Egileor, bera. Bai, eta are kozinatuko zuen beretzako. Eta are kozinatuko, Orduan, Felipa zan, bera sukaldarixak, Casa Felipa deitzen zan lehengo jatetxia, eta, berak Frantzian ikasi zaben sukaldaritza, eta han aukizitxun 3 alaba. 3 alabak Frantzian hasi ziren, eta honek gero zabaldu zuen El Amparo jatetxea. 3 alabak ziren Ursula, Vicenta eta Sira. Eta bertan esaten da, ziela intzindariak euskal sukaldaritza modernoagatik, ez? Azkenean itzen zaben euskal sukaldaritza, baina frantzesa bai asko, hor ustartu da omen, errezetetan liburute gizan ikusten da, errezeta bikainak zaukiela. Baina gero jatetxea itxi bihar izan zabien, ze euren hausuan egon zen olako brote bat gripiana, eta orduan itxi bihar izan zabien errezetak, baina errezetak idatzi zabien eskuz, olako 2 liburuskatan, eraman zabien Elixara, hor miserikordian etxiara, eta han ahaztuta zauenean, 1930an argitaratu zen liburua. Beraz, baina beraiek, beraiek utzitako idatzi horietatik, ez? Hori da. Beraz, pentsau, gaur jakingo zabien, 100 urte ostien, isa, egon gila hemen txorienen hauko sinatzen, pentsau zenbat bidaiatu da bien, eta ze arrakasta izan dauen, liburu bilduma honek. Isa, irakurtzen baituzu errezetak, gehiago ematen du errezeta liburu bat baino, apunteak beraiek idatzita utzi zituztenak, eta horrek, hau egiteko apuntetan, errez, beraiek egunero ingo zuten zerbait izango zenez, beraiek ulertzeko moduan zeudut daude idatzita. Orduan, hor pixka magia egin behar da, eta norberak pentsatu nola egingo zituzten. Hemen, gutxi gorera, esaten du, lur puntuan, ez dut gehiegi arrotu nahi, ze gehiegi arrotu eskero, nik uste dut ez duela ondo helduko lehatza. Eta hala ere, errezetan ez du jartzen, baina nik uste dut irinetik pasatuko zutela aurrena, eta gero irinetik eta gero zuringotik. Ze bestela, froga ingo dut, baina normalean arrautzatik bakarri pasatzen baitugu, irinetik pasatu gabe. Arrautza ez da ondo itxasten lehatzean. Hori, lebatzea
erromatarrera ero prestatzen dugunean, ez da ondo itxasten. Orduan, froga ingo dugu, zenik esate dizuet, errezetan liburutik atara bezala ingo dizuet gaur, eta haber, ze emaitza daukau. Gatz pixka bat, eta esan dakoa, hemen merengetik, eta gero, ogi birrindutik eta frigitzera. Merengia josu zigor, arrautzakin, oio arrautzakin, ez? Oioanak zen, ustu baietz, antzarranak txikiago di, Galeperranak bai, atianak haundixabak, eta behin, txorienen enginun, ostrukan arrautza be, hori igerriko gauen. Ostrukana zala. Bai, arrautzen artean, oioana da erregina, egisa da galeperranak eta supermerkatuan ikusten diela, ahateanak ikusten die, baina geixau, igual, enkarguz, edo olako, baserri berezixetan, eta, baina estana kontsumitzen, eta estana ikusten da, indioiar arrautza. Egisa da, honek errutzen ditula, gazti danen bezala, erruten dituzela arrautzak, baina ekoizpena ez da hain produktiboa. Ze, adibidez, oio batek alditxu erraun, 300 arrautza urtien. Baina, indioiarrak bakarrik 100. Eta orduan honek produkzioan badauka olako koste bat, eta unitateko arrautzak, agatzu kostau 2-3 euro da. Inor ez da prest hori ordaintzeko, ze saporian da besta, ez da desberdintasuna hundirik. Orduan, kakotxen artean ez daula merezi. Egia da, indioiarra azten dauen pertsona batek saltzeko, produktiboa dela, euren aragisa da, euren izterrak eta horrek aztea. Bai, oso modan dauz, azkenean koipe gutxi daukie, da, asko erabiltzen die, eta baina hori, arrautzan dako, ez asko. Nire antzarrana gustatzen zaizkit pila bat. Bai. Antzarrana die oso krematxoak. Oioana baino handitxoak, eta oso krematxoak. Koipe gehiago dukete, baina tala bie. Ze ona. Azkenean ez tozu irinetik pasa. Ez, ikusi dut ondo itxasten zaiola, eta esan dut, horrela utziko. Ursula azarratzen da bestetan nekin, da ez dut nahi nekin inorra azarratzen. Zein azarratuko da? Ursula. Aiztetako bat. Aiztetako bat, bai. Zaten zein da Ursula ba. Da zer zorrotza gukuk Ursulari. Da ontxe, arrautzei buruzen jogunez berba, zuek normalian ez dakit zelan gordetza dituzuen sukaldetan, baina, egitzue, sukaldetan normalian oskaiuan gordetzen diela, hotzetan, baina gero bitxia da supermerkatura zoi esenian, egoten diela giro temperaturan. Hori eskenian da, arrautzei kalte asko itxeotzala temperatura aldaketa bortitzak. Eta horregatxik ez da hainbeste komeni, oskaiuan egoten da hor arrautzen sekzioan arrautzak guztia, hor atian, normalien hor egoten diolan formatxo batzuk, ez dakit norbaitek erabiltzen dauen, baina hori, aparatu hori oskaiu danetan egoten da inobezeko lan ez dago erabiltzen. Hor ustia baino, hobeto da, kutxetan eta ustia, barazkixak eta egoten dien tokixan, ze azkenian, hor, hobeto dauz, eta hobeto jasatze dituzte, temperatura aldaketa horreik. Eta egia da, dendetan da, supermerkatuetan da, oberena izango zen, oskaiuan egongo haziren bebai, baina kontua da, oskaiuan badaude. Zekorde hobetuen oskaiuan gordetzen dira. Zuk erosten dituzu, auskalo etxerako bidean zenbat ardatzen duzun da hori. Eta gero hor, pixkate peldu dira, berriro ere oskaiuan sartzen dituzu. Orduan, kanpoan ondo egoten dira, baina aukeran, eta gero kontutan izan da gehienok oskaiuan sartuko ditugula, oskaiuan, apaletan barruan, esaten dena, ez atean. Hala ere, nik ez da izemateko temperatura aldaketa hona lan, atea zema denbora irekita itxi tardatzen duen denbora hortan arrautzak ez dut uste inungo temperatura aldaketari nabarituko. Hementxe, mesutxo bat nire zenarrari, eta horrek ahazten ditu atedanak zabalik. Oskaiuak alarma daukalako, eta noixian behin holan, ez dakit minutu bat pasatzen danean, edo pi, abizatzen dutzulako, bestela hori bez zabalik utziko zen. Beraz, jende horrek. Eta ero, bitu, badakizu, nik zemei lemunien erakutzen nien, badakizu, argia pizten dien, interruptoreak, bi posizio dauzkate. Dago, piztu eta itzali, eta ez daukate inungo dispositiboek beraie bakarrik itzaltzeko, orduen, piztu iten dituzu, ze behar duzu, baina gero, joaten zarenean, gure etxean behintzat ez dago olako detektorerik, gero ikusi dutela, ez zaudetela gelan, ez duzuela behar argirik, eta ez dira itzaltzen bakarrik. Ni nire etxean nahi beti, iruren atzetik argiak itzaltzen. Ematen dit, erneguak
Ze, claro, gure etxean elektrizitatea doaini da. Oparitu egiten digute, oso jatorra garenez, oparitu egiten digute, eta orduan... Nire itxaren esaldia handia. Akzioak dauzkat elektrizitate konpainia honetan edo? Bai, horan. Horan bere, esaldi tipiko tradizionala. Hori, beraz nik uste dut umedanak pasau izan garela hortik, eta aldatuko dela gauzia, zigor. Ume eta esain ume. Ume eta esain ume. Alata be, badauz taberna batzuk, horrek daukela automatikoak kentzeko, eta batean, zu komunian zauz, txixaiken, da batean, iun geratzen da. Ja, baina txarragoa da, sartzen zarenean batera, eta esaiunean, detektorea horrek deitzen ditu, kakanajo. Zara, enano bat. Salto kasi berzara, zaitu detektatu, eta zaitu, ¿de qué vas, tío? O sea, hola. O sea, diskriminazioa. Total. Niri ez gertatu bari. Niri bai. Horan, eskuekin egin biozu. Baina sartzerako onbeitan, ostras, nola daukazu jarrita sensibilidadea. Estropeauta dauzio, jazta. Holakoen Ostras, balaro eta marrezpauzu neurtzen, ez haitu nabaritzen. Ostras, eta nien naiz hain, ni naiz ertaina. Bai, perfume eta bainekua. Hori da. Bueno, egia esan, bai geratzen da bestea baino apur bat, kurruskariagoa, ogi birrindu erabili dugulako, baina utza ero badauka ikutu holan emoten doa izetsua, gehien bat zuringoa daukan ataletan. Orduan, hau, listo. Eta ogixan kontua zela doia? Ogia hartu laukitxo eta moztu eta frejitu oli hontan. Bale. Lako pikatostiak izango bazien bezala? Hori da, lagungarri moduan, eta ero jartzen du, limoiarekin ero lagundu, baina, ogia hau daukagunez, olioa hemen daukagunez, hartu, eta hau. Azal da guzti, dena ediliku. Osa, honen azal frikitxua, espasan nahikoa, gero hartu. Ogi frikitxua. Eta nik, hau, garai batean Patri lehen esaten, zer, tripa beti inbersan, ez? Elanparoko menuan bazauen? Bai, hau, hori bai. Ogi txigorki hauek, Madria iristen zireneako, pixat bigunduta, ero, auskalo nola gongo ziren. Baina, egia da, bitu, gure etxean purea eta egiten dudanean, gure txikiei gustatzen zaie, ogiarekin. Baina, inoiz, egin izan die frejitu eta, zego zuala, baina, sartai bat eta olioa zikindo, ez da izan, oso dauz, bai. Baina ogiak horrela pusketatan gainean botata ere, berdin. Eta bestela oso ondo behatzen dira, hauek harto ero arrozan opiltxo horiek tortitak ere, purean oso gozoa geratzen di. Edo laban? Umei horrek egin da dauden, ez, jatxean daukagunez, Horrek erosuak dira. Gero, arrautzekin bukatzeko zuko gisa frikitzen zu bitartean. Bakitzu, oskola, batzutan, aukitzen dagoela, zikinkeritxoren bat, edo lan daukatzen bat, arrautza gainera paserrikoa badie, aukitzen dago, eta horrek ez die komeni garbitzia. Azkenean, arrautzan oskola da oso porotxua, eta horrek itxautzana da babestu, oskolori babestu, barruko arrautzetik. Orduan, hori garbitzen bozu, arrautza babestu. Urarekin mintzat ez. Arrautza babes barik eratzen da. Orduan, gomendioa, erabili arte, oskola azkenean, oskola da. Eta hori, ez garbitzu urakin, eta gorde, hori bai, holan, etorten dien kartoiesko kutxetan, eta holakotan, edo zuek etxien aukitzen bozu holan bat, gurreskua dotoria da gustatzen gatzuena, hortan. Baina ez die ez taperretan gordetzen, ez inun bez, beti kartoian zeharrek, azkenean ezetasuna da ondo mantentzen dau, eta arrautzan dako da, onena. Badaude gaur egun, gatxetak saltzen dituzten agolan. Arrautzak poli-poli eukiteko jartzen dituzu goikaldean, da hemen betik atera iten dira, ez da izer bueltak berrut, eta horako gauza saltzen dituzte, baina, bueno, listo, gure gaurko bigarren eta azken errezeta. Kolore bardinekoa dira. Bai, badao, eta bello. Hemen jarriko dut, hau atzera. Igual ingo zituzten bere garaian, honek, legatza bebai, holan laukitan, ogitxi gorgisa bezala, da orduan bat tokako jatzen hutsa, hau da, ogia, eta beste bat legatzana. Agian. Igual, horte datu izena, Baina, hau. Hemen jarriko gorrela, ogitxi gorgi batzuk. Danien jarriko izio. Eta, betxo, hemen, limoia izango zen normalena, baina limoa genukan horratzetik, eta esan duen. Enoa, ezer, erostera, eta guk ere lima jarriko diogu, eta hemen daukazu. Amparoko legatz frigitu utza.
Ja, ba. Hau zelan da bitele, itxusia, hau politia izten dugu eta itxusia jaten dugu. Itxusia? Nahi Bai. Bero horrek. Itxusia, holan zatitxo bat. Pasako estazu baina liman honen punta. Basara zu limoia botatzekoa? Ba, nire pila gustatzen. Eta... Bakit, ospia dala, jendeak esaten dago edo, nira mamak behintzat esaten zaben. Txarra da. Hori limoia bakarri botatako arraia txarra da nian. Baina niri danakin gustatzen bat. Niri beti botatzen. Baina egiten nien zulotxo batzuk, ni oso profesional nintzen. Zulotxo batzuk golan, ero gain eta horrek zurgatu iten du limoia. Baina holan botatzen nuen, No, primeran. Gustau bat hau, arrautze holan merengia eta hogi birrinduakin. Puntazo, behatza, kosua beti, Listo. eta honekin bugatu ditu gaurko errezetak, bihar, osteguna, pintxopote egun eta, baina aurrena txorina etorri, gu hemen izango da, bi errezetak. Agur, bihar arte.